Hau, ikusten zuen bezala, relojo espaldiko badek, hemen hartzek, 1914 urtean, ustek urte hortan Santa Engrazira ekarri zalako, baina egin igual urte bat obestek lehenu indako izengoek. Zatituta zeu hiru puzketetan, bat dek relojuan funtzionamentua, zango dugu orduan ibiltzeuna, erdiko hau dek angeluzena, eta eskinauko hau soneria o kanpaiae joarrazte jona. Ikustean bezala, ziro danan mekanikoa dek, orduan bere garaian, Santa Engrazira ekarri zanean, beti eskuz ematen zitzaion kuerda. Manila honekin, ematen zitzaion egunero kuerda. Osea, hiru egunetik behin kuerda. Zeren da relojo hau zeon, lurretik 2 metro eta gainea. Eta gero gaina zakan, bera beste 2 metroko zulua. Orduan, hau guztira altzatzen zen, ba, 4 metro, ez da, neortuta justu, baina. Eta horrek ematen zion, hiru eguneko bizitza, osea, hiru egunetik behin, etorri eta kuerda bat zitzaion. Eta hori bezala, ba, beste hauek. Relojo honen bitxitasunetako bat, o gauza zailenetako bat, kontsegitzen da, ametxe dakan sistema horitxi. Hor da, tartian dabilen angura horren arabera neurtze bai da denbora. Denbora hori azkartu o makaldu egin leike han ikuste den penduloaretaz. Ua zemat eta berao jarri ibilaldi luziago egin gau. Eta horrekin egin leike azkartu o mantzotu. Nik egokitan bizipen arrelako honekin nahi nuke esplikau o adierazi. Txikitan, gure basarrean aurren zeon ermita hau. Kanpaiak beti onenak entzun ditun. Eta honekin ba, gehiena eskola juteko orduan eta laneako orduan izan zuen arrelako honek eragina. Beste batzuk esaten dabe angeluza honek sekula ez dula jo. Nik neure iritzi ja akaso diskutatu egon naiz, baina errezeluak txikitan aitiakin angelus hau nik entzun nula eta aitiak erabilizula bere zereginetan angelusa. Oain, angelusu honen hotza o zarata bakarrik erakutsiko dut. A ber, eta kanpaiaren hotza hau izetzen.